Ane Santesteban, gaur Euskal Selekzioarekin, baina hemendik aurrera, aste honetan, UNT Rotorrarekin, konta iguzu bizkat, nola ikusten zua urtengo bira, esate dute zuen txal, Euskal Txerrendaren txal prestatua gola, goguekin. Bai, azkenen gogo askokin nahoz, txeko lasterketa da niretzako, beti helburu bezala jartzen duten lasterketa da. Eta, bueno, ibilbidea esatezun bezala, ba, uzet, erlojupeko hori gabe, ba, bai Eider Merino eta niretzako ba, oso ibilbidea proposa dela. Baina, bueno, ikusi beharko duz, Mitchelton Scottek ba, oso talde fuerte indartxo ekarri du eta seguro ba, gerran dien godela lasterketa da. Zuzena esan dezu, Mitchelton Scott izango aurkari nagusia, talde aparta ekarri dute eta iazko ikusita danak haien kontra. Bai, azkenen bai Anemi Van Bleuten eta Amanda Spratt ba erakutsi dute, azkeneko lasterketan oso indartsu daudela, baina bueno, beste talde gehiago daude, adibidez Movistarrek bai Mavi, Lorena, Eiderrekin ba seguro ba hor txibiliko diela eta bueno, espero dena ematea ba bueno, ikuskizun politza egitea. Eta azkeneko momentu arte, azkeneko etapan jokatuan esate dute gogorrena da. Baina bigarren egunetik ja menditxu astea, klasika moduko bat astea eta sorpresa emateko kilometro asko daude. Bai, azkenen kilometro asko daude ba diferentziaiteko, esatezun bezala bigarren etapaia nahiko gorra da, mendatek hasten dira eta bueno, seguro bai esaldiak eta egongo diela. Eta bueno, niretzako ere asko daude azkeneko etapa behira, baina uste hirugarren etapa ere nahiko gorra izango dela eta bueno, horrek diferentzia izango duela. Eta zein izango da zure momentua, zein da markatua zuen momentua aurtengo dizkerako? Bueno, ikusiko dut, azkeneko lasterketan ba, lesio batekin ibili naiz, izkarreko minakin, eta ikusi beharko du egunetik egunera nola nifon. Baina, bueno, uste, bueno, beti bai esalditan sartzea gustatzen zait, eta bueno, ikuskizun politia egitea, eta bueno, seguro hortxe saiatuko naiztela, eta dena emango etela, ba, ala izateko. Eskerrik asko, eta sorte hon. Eskerrik asko.